Azkenean, hauteskunden kanpainetan lehen agurren emateko ikasi zuen euskaraz irratian emaitza kopuruak baikorki balioztatzen entzuten nuen beti. Populazioa bere irri eta arraileria zozoei uztartua utziz. Joanesek ez zituen gutxienez militanteak desesperatu nahi eta derrigorrez baikor agertzen zen. Noski, bozetan, Joanesek enea kausi zezakeen. Bizkitartean Joanesen bana besteko, garaipenetan parte hartzeak arrotasunez anpatzen ninduen. Euskal Herria ez baitzen Korsika, norbait behar zen paper egokien boska kazetan sakatzeko ez. Joanes borroka politiko guztietako gizkei plazaratu zen. Manifestaldietan banderolaren ekarle, lelo bizien errepikarazle, megafonia zorbaldan eta banatzeko agiriak aurrean. 4 egunez, alaber polizia judizialaren egoitzetan gatibu egon zen. Bere aitaren etxean arma gordagi bat atzeman ziotelako. Ikerketek gero frogatu zuten fusila eta dinamita puska busti haiek bigarren, karlistadaren denborakoak baino ez zirela. Askatu zuten goizean, han nengoen ni, komisaldegiaren aitzineko ostatuan ere nahi duru. Militante bilduen artera atera zenean, hitzik ez zorik ez zuen neureganako. 80ko hamarkadaren erdialdean, hiltzeraino kezatu ginen, borroka armatuaren gai pilpiratsua zela kausa. Joanesek militanteentzat sakrifizio pertsonalaren goren maila jotzen zuen borroka mota horrek Euskal Herriare, eta batez ere iparraldeari ekarriko lizkiokeen abantaiak oro zerrendatu zizkidan behin. Estandaz, inarrozi kontzientziaren iratzartzea, elkartasunaren kontzeptuaren bermatzea, politika mailako oharketa lasterra, ekintza eremuen finkatze praktikoa, egitura instituzional baten premiaren azalpena, hizkuntza politika dinamaitaren plantan jartzea eta horrelako mila eginbide beharrezko.